Ania haun elkarteak izan du nahiko entzute, lehen isilean gaur bistan lanean fin dute. Laster bandera astintzen ere ikusiko da nik usten, ta banderarik ez bada ere bidean gozazazute. Izenagatik mil esker, hori esan beharko da. Animo neskak gozatu denboraldiko denbora. Bidean dena tokatuko da, itxaspera, itxasgora. Denok batera arraun eginda, boga boga itxas.